Unai Pedregal eta Xabier Infante Artza. Bueno, 40 urte bete ditu dagoeneko. Igerik eta Saiak eta 40 urtia lau hamarkadak ez dira egunero beteten pentsatzen dut. Zeuek sorreratik edo zeuzeinok posik egongo zeila, ez? Niretako didau baten pasau dira, Bai, Bai, bertan. Bai. Konturatu harik, 40 izan dira. Gezurra muten dago, baina oain dela 40 urte hemen geuzen gu baita taldia sortu zanean, ez? Bizena sarrian, baina beste modu baten, baina bai momentu honetan hori. 40 urte pasata gero, ondio gan hemen. 40 urtetan, historia asko, anekdota asko, kontu asko pasauko ziela pentsaien dut, atzera jota ez da izela gogoraketan duzuen, zuek hartza zuzeu, irakasle hasi zinen o entrenatzaile hasieratik, zela izan ziren hasieratik? Bueno, Gazteiztik etorri nintzen, eta hor, irelarizia izan dakoa, Judimendiko irelarizat eta entrenadoria bai. Eta orduen, etorri nintzenean nire buruan gauza bakarra nukan. Hemen, igeriketa talde bat sortzea. Eta bueno, etorri nintzen eta masokista batzuk, kontuta jarri nintzen, eta bueno, hau da bat, eta bueno, arrezkero, bueno. Nahi zuzeu, igerilari sartu zinen, hartza entrenatzaile, zela gogoraketan dituzu urtearek, gogorra zan, hartza? Bai, gogorra zan. Baina, ni gogoratzen dut nire ikastolan agertu zan horri bat apuntatzeko igeriketan, ni ez nebilen beste kirol baten, eta apuntatu nintzen, ez nekien exactamente nekien oez igeriken, baina etorri nintzen, hasi ginen entrenatzen, eta 85an izan lehenengo kompetizioa, eta ja parte hartu neben kompetizio horretan. Eta holan, poliki holan hasi ginen igeriken. Gentiai, bultza hori emutia... Motivazio hona izan zen, lehenengo dutik, jendean ustez oso jatorra eta gainera gogoakin ikasteko eta igeriteko. Eta entrenaiteko. Eta jente asko biltzen zen lehenengo urte horretan? Hasi baten, zemako zen, hoi bat, hoi eta hor bat. Bai. Hori da. Gaur egun baina, kisto jente pila. Gaur egun bat igerilari gutxi gora bera gara, entre txikinak eta nagusiak eta dana, egun... Guretako zukaltegarrezia izan zen, pizina sarra, pizkuta fasanean, begara fatia, hor jendea, batzu bai, oso ondo portozien eta egunero ez, baina aztean nire egun fantesian, eta pandemia. Pandemia izan zen, kaltegarrezia baina oso. Eta arrezkero, apurka gure maila berrezkoetzen gabiz. Oso kirol edo oso zail exigentia da, ez, igeriketa? Bai, logikamente entrenau inbida egunero, hauek entrenatzen daue egunero. Ez da beste kirol batzutan, igual 2 aldiz, 3 aldiz entrenatzen duzu hastian, gu entrenatzen dugu egunero. Eta gu hemen berezitasun moduan daukagu goizeko 6etan entrenatzen duguna, ez? Gipuzkoa mailan uste dut garela talde bakarra, ordu horretan entrenatzen duguna. Tolosa bai. Baita, Tolosan. Bi talde. Bai. Eta, ordu horretan, 40 urte ibili gara ordu horretan entrenatzen, orduan, nahiz eta zaila izan eta lortu dugu ordutegi hori mantentzia, ez? Piztina ordu horretan dana guretako dau, eta gu erabiltzen dugu piztina guztia guretako entrenatzeko, ez? Zan be, aipatu zu, egun erabiltzaile, pentsatu, egun kirolari, igerilari, aloina mendixan, baina herriko beste pilatxo batek, gaur ikusteik besteik ez dau, igerilegoa beteta dauela. Hemen da, beretan da ohitura bat, jendea ikasi behar dau. Gurasuak, azkenean hartzen, normalean, zuk hartzen duzuna, gero, ez temporada egiten duzu. Eta seme alabak ekarri egiten daue. Eta belaunaldiz. Amengo maila oso altua bat. Bai, ez da. Ikusi besteik ez dau, gaztienetatik hasita, helduenak artean. Zuk zeuk, Unai, igerilari, gaur egun entrenatzaile zabitz, bere garaixen igerilari, eta, maila nahiko altuen ibiltzen. Ona. Ni bil nintzen hemen entrenatzen hasieran hartzakin, eta, segidan hasi nintzen bastante emaitza onak lortzen. Eta gero bukaeran lortu neben Espainiako txapelketara fatia urte pila bat zan ginen, Eta dominadunak. Eta domin batzuk baita lortu neben Espainiako txapelketan. Da txapelketa bat non bakarrik klasifikatzia bastante zaila izaten da urtero, eta domina lortzia zaila ondiokan, ez? Orduan, Ondiokan, oraingo neskamotea akojona egiten dira. Zupak izu, Unaik 200 bizkarrean ze denbora gukan? Ze bat? 9. Komo? Bai, 9. Hori behar da,
Eta bere izan zen, goi-mailako marka bat, Hori izan gura, zein zen zure estilo gustukoena edo onduen emute zatzuna? Hasieran egiten eben, eun krol. Lehenengo aldiz izan ginean Espainiako txapelketan, eun krol izan zen, ez? Eun krol. Gero poliki aldatu nintzen eta bizkar egiten eben gehiago, eun bizkar eta berreun bizkar, eta gero bukaeran, justo azkenengo urteetan, berreun eta lareun estilotan egiten geben, eta Espainiako txapelketan dominak berreun eta lareun estilotan lortu neben, bai. Igerilari modura ondo emute zatzunan seinale, ez da egiten entrenatzaile faseta hori zela iruatzen duzu, jentia irakustia, gogorra? Bai, oso gogorra eta zaila batez be, ez? Emuten dau dala ona etortia eta bakarrik esatia zein bidan uretan eta zu hor geratu ikusten, baina ez. Empatia bat egun bihar. Bai, jarri bizara kirolaren, egon bizara euran kainean, denbora danean. Azotan euran eguneroko kontuak entzume, bai? Hori da, etorten dira ona bere kezkakin, bere arazuekin, eta hori dana kanpoan itxibida, eta saiatu bigara hemen konzentrauta egoten, igeriken eta gero ikastola pateko eta euren bizitza jarraitzeko. Euren honena atalaten. Zaila da, baina batzuetan lortu egiten dozu. Baina, bueno. Zuzeu hartza, oin urte batzuk ja etxizeben lehenengo lerruan egotiari, jarraiketan dozu, zela lotura horrekin. Oin direktiba nau, direktiba modu baina, bueno, beharrezkoa danean, entrenamiento baten parte hartzeko etorten naiz. Etako, ino gara. Orduan, euneko desbinkuleuta ez ez da pentsau klorua zainetan dau. Eta beharrezkoa da, netako. Ez da gizela ikusten duzun, apur bat lehenengo lerro hortatik aparte, ez da gizela ikusten duzun zailan egoeria gaur egun. Ontotan, ekonomikoki arazoa ditugu. Baina, bueno, jentea gero eta gizau gure gana etorten ari da berriro. Erakarrisa izaten ari da, ontotan. Kostata baina bai. Zuzeu, unai, entrenatzaile aipatu dugu baiet, baina zuzendaritza barruan be, bazauz, ez dakit egoeria barretik zela bizi duzu. Bueno, gu ja, orain zuzendaritzan gauzenak azkenengo hiru urte goiaz. Aipatu inbida da lehenengo junta igarilari ohiak gauzenok, ez? Oain arte beti igarilarien gurasuak egon dira, eta oain ja jarri gara zuzendaritzan igarilariak izan dakoa orduan. Badakigu ezagutzen dugu taldia barrutik, eta bueno, poliki hasi gara lehenengo urtia beti da apurtxo bat ikusteko taldia zelan dauen eta zelan funtzionatien dan, baina oain poliki gero eta gauza gehiago gabitzikien, eta gero eta parte hartzen eta saiatzen gauzako beketan eta taldia aurrera eruaten, ez? Orduan, osasuntxu dauela esango dut, ez? Nik esango nahi baietz. Badoia asuntua. Ilargi, Agirre Gabiria eta Matxin Garai. Zeu egunak eta orduak, pentsatzen dut asko pasako dituzuela hemen, Zubikoako igerilekuan, ez da Ilargi zeurekin hasita. Noiztik igerik eta sailean, hasieratik entrenatzaile modura edo irakasle modura ez, baina bintzat igarixan, noiztik? Bai, txiki-txikiatik, gurasuak apuntako noztain hilabete gutxikin, suponik dut, eta oin arte, hastian 3 bat entreno, eta hori. Ordu askotxo. Bai. Martin, zuzeu? Neu txikia dizazki ez dakit noiztik, baina rekuerduak otenetik asteburutan eta piztinara, aspalditik eta gaur arte. Nik uste dut, herri askotako neskamutiko gazte pilatxo batek esango dela, txikiatik hasi dela, batzuk lehenago behandu daue, jarreten daue, zeuen kasuan, neskamutik gaztiak, LH-koak entrenago edo irakutzi bai, baina zeu ebe entrena egin duzu, ez? Bai, oin arte goizuetan be ibili gara, nik aurten gutxiu gehitxoan nahi faiaiken eta ikasketa diala eta ez diala, baina DBH ibili naizen denbora danean zehar etorri izan naiz, goizuko zeitan entrena egera eta beixo ikusten. Horra arte. Zela eruaten da hori? Ez dakit ja, hasian oiketia zaila egiten dan, gaur egun pentsatzen dut, guzti zoituta gongo zailaz. Bai, hasieratan zaila egiten da, baina hasieratan txikina zaenez asko etza kontziente zedan, oin ja geixa afekte egin dago goizian goiz jaikitiak, eta ez zainian jaikiten igarten duzu zelako eraginako berez bostarrian jaikitiak, edo 6 jarrian oso aspiretan, eta bai, eragina bako, baina bueno, ohitu egiten da bat.
40 urte dira, eta 40 urte ez dira beti beteten. Zeuek, urtetxo batzuk 40 ez noski, urtetxo batzuk indituzue. Ez dakit gaztetatik hasita zela ikusi zuen, makin zuzeu, uki dauen bilakaeria saiak. 40 urte uki dauen honetan. Zu hasi zarenetik, ni hasi naizenetik. Kristina Barrixa bakotzue, infrastruktura aldetik eta nahiko zail potentia da, ez dakit zela ikusten duzun, jentia biltzen da. Jentia badabil, bai, atzaletan herriko jendia eta entrenotan bai, gu goizetan 40 bat pertsona inguru egongo goizero, eta lehen beste horren beste esan, orduan bastante ondo mantenitzen dabilela nik uste dut orokorrian, eta ez dut gaizki ikusten, jendia badabil eta bastante manteniuta kontua. Zuek, ez da gitze lehiaketan dozuen, Gipuzkoan baian ibiltzen zarain, kompetizioak han hemenka egiten dituzuen? Bai, oten dira kompetizio desberdinak eta batzutan tokain dira Gipuzkoakuak eta miniman arabera salkaketan dira ez, norberak ikin dauen denporan arabera, kompetizio baten edo beste baten sartzen zara eta bakoitzak aldauena. Samurra da, han atzian dabitzen joneik gobernaikia, eta jeura kompetizio hortan sartuta duzen, ala soilik igariken irakasten zatzuen. Kompetitera nahi dauena normalian etorten dira, asko guztia esate piztina etorti orduan kompetitera guztua etorten dira, eta gero batzutan desespera bilen da batzutan, baina orokorrian desente kasu egin dozkue eta bastante ondo. Piztinan behian dauzenez, bastante samur gobernaien jendia batzutan. Zue seguramente halakoak izango zinei txikian, ez da, orduan eskarmentauta, ja, honezkio. Etorkizuna behira, ez da gehit, zuek neskamutil gaztiakin ibiltzen zai, badau jentia esango zauke osasuntxu dauela igerik eta saia? Bai, nik uste bai ez. Nik uste dut, bai bat antzen da opinima eta atzera goizeko zerietan hastiak, eta igual jentia bai esan da nik onarteinot eta goizeko zerietan enoi astera. Baina beste jente asko motibauta eta gustura ikusten dut ni behintzat. Ni be, ados nau. Eta gaina kursiotan ume txiki asko dabil, guretatik baino txikitxo diana gaztioak, eta jende asko eta guztua etorten dira orokorrian. Eta gurekin dabiltzenak aurten beste 10 bat neskamutiko hasi dira goizeko zeiretan, eta hola jarraitu ezkio, apurtxoa etorkizuna bastante ondo, ikusten du.